abenduak 20, asteazkena, asteragoa, egunak zizkiruna albistekin. Nafarroako gobernuak toki administrazioa berrantolatzeko lege aurre proiektua aurkeztu du. Horren arabera, Nafarroako tokiko mapa berriak 11 eskualde izanen ditu. Iruñeko aurrekontuen bozketan abstenitu ostean dudan dago Arantzadiren lekua udal gobernuan. Nafarroako itun ekonomikoa urte amaitu aurretik ez bada eguneratzen, Nafarren kontrako zigor bezala ulertuko luke Uxue Barkosek. Azken egunotako gertaerak aintzat hartuta eta batez ere larumateko milaka herritarren aldarria kontuan hartuta, bilera eskatu dio kontseiluak Izquierda Ezkerrari. Gamesak erretiro aurreratu eskeniko die 58 urtetik gorako langilei, gutxienez 30.000 euroko kalte ordaina jasoko dute enpresa uzten dutenek. Bizi testamentua edozein osasun zentroan egin ahalko da. Circo del Sol taldea ikusteko dagoeneko 10.000 sarrera saldu dira. James Joyceren dublindarrak lanaren egokitzapen libraren irakurketa dramatizatu izanen da gaur Kondestable jauregian arratsaldeko 7:00. Asteazken honetako albisteekin hasteko Nafarroako gobernuak toki administrazioa berrantolatzeko lege aurre proiektua aurkeztu du. Horren arabera, Nafarroako tokiko mapa berriak 11 eskualde izanen ditu. Egungo Nafarroako udale egiturak 19. mendean du jatorria eta azken 25 urteetan eztabaidagai izan arren ez da ukitu. Atzo Isabel Elizalde tokiko administrazioko kontseilariak eta Xabi Lasa arloko zuzendari nagusiak udal administrazioaren erreformaren nondik norakoak aurkeztu zituzten. Asmoa da egungo egitura eraldatzea, erakunde bakoitzaren eskumena zehaztea eta finantzak eta eredua berritzea. Besteak beste, udalez gaindiko zerbitzuen ardura nagusia eskualde izeneko 11 erakundek hartuko dute. Elizaldek azpimarratu du erreforma honek udal autonomia handiagoa eta lurralde oreka hobea ahalbidetuko duela. Aurre proiektua lantzeko 2 urte behar izan dituzte eta prozesu horretan udalek eta udal administrazioko adituek parte hartu dute. Bitartekaritzaz Nafarroako udal eta kontzejuen federazioa arduratu da. Hala ere, Xabi Lasaren arabera aurre proiektuaren nondik norakoak ez daude itxita. Orain, gobernu irekiaren webgunean jarri dute eta ofizialki ekarpenak eta alegazioak helarazteko aukera izanen dute udalek eta herritarrek urtarrilaren 9 arte. Behin proposamen guztiak bilduta, horietako batzuk jaso ostean lege proiektua onartuko du gobernuak eta hortik aurrera parlamentuaren esku utziko du. Edukia moldagarria den heinean, erantzunkezunez jokatzeko eskatu die Xabi Lasak alderdiei. Erreforma horrek urte luze iraun dezakela gaineratu du. Elizalderen arabera parlamentu talde guztiek bat egiten dute erreforma hori behar dela. Zehaztu duenez, ala gobernua sostengatzen duten lau alderdiekin nola oposizioarekin hitz egin dute gaiaz. Nafarroako egungo udal mapa konplexua da. Azken datuen arabera 272 udal eta 347 kontzeju daude Nafarroan. Aukera bat zen udalak bateratzea, baina gobernuak ez du begionez ikusi eta beste bide bat hartu du. Azken 30 urteetan, kontzeju kopurua nabarmen murriztu bada ere, tokiko erakunde horren iraupena bermatu nahi dute eta bere eskumenei eutxiko die. Hala ere, desagertzea eskatzen duten edo azken bi hauteskundeetan hautagaitzarik aurkeztuen ez duten kontzejuak amaitu egingo da. Honako hauek izango dira eskualdeak: Arga, Bidasoa, Ega, Iratiara, Goi, Larraun, Leitzaran, Pirineoa, Herribera, Goitia, Sakana, Izarbeibar eta Erdialdea. Iruñako udaleko aurrekontuen bozketan abstenitu ostean dudan dago Arantzadiren lekua udal gobernuan. Alderdiko zinegotzetako batek zuri bozkatu zuen eta horrek lauko gobernuan arrakala sortu duela adierazi du Joseba Sironek. Joseba Siron Iruñeko alkateak zalantzan jarri du Arantzadi alderdiak udal gobernuaren jarraitzeko duen legitimotasuna. 2018ko aurrekontuen proiektua onartu zuen herenegun gobernu batzordeak, baina Arantzadiko zinegotzi batek zuri bozkatu zuen. Nolabait lauko gobernu osatzen duten alderdiek proiektua onartu zuten joan den astean. Hala, abstentzio kritiko horrekin harrituta eta kezkatuta azaldu da Siron bozketaren ostean eskinitako prentsaurrekoan. Alkatearen ustez ezin da jarraitu udal gobernu
gobernuan urteko espediente garrantzitsuenaren aurrean kontrako botoa eman da. Lauko gobernuak gehiengo estua du Iruñako udalean eta Arantzadik aurrekontuen kontra bozkatuko badu atzera botako lukete proiektua. Asironen iritzian abstentzioa ez da udal gobernuan jarraitzearekin bateragarria. Arantzadiko ohar batean azaldu du bere jarrera, horren arabera abstentzioarekin legealdiko 3. urte honetan aldaketa sakonagoa galdegin nahi zuten, hiri eredu sozialagoa, berdintzaleagoa eta jasangarriago bat helburu. Horrez gain, ados ez egoteko duten eskubide legitimo erabili dutela azpimarratu dute. Ohar horren bidez jakinarazi dutenez, Arantzadiren batzarrean bozkatuko dute aurrekontuen proiektua horrek behin betiko erabakia har dezan. Nafarroako itun ekonomikoa urte amaitu aurretik ez bada eguneratzen Nafarren kontrako zigor bezala ulertuko luke Uxue Barkosek. Kontzertu ekonomikoaren legea eta kupoaren eguneraketa defenditzerakoan Cristobal Montoro, Espainiako ogasun ministroak esan zuen, Nafarroako itun ekonomikoa eta ekarpena ere urte amaitu aurretik adostuko zituztela bi administrazioek, baina urte amaitzeko egun gutxi falta direnean, oraindik ez dago akordiorik Espainiako estatuaren eta Nafarroaren arteko finantza harremanak arautzen dituen hitzarmenaren inguruan. Uxue Barkos, Nafarroako lehendakariak Radio Euskadin emandako elkarrizketan azaldu duenez, xehetasun batzuk falta dira adosteko, baina bi administrazioen konpromiso publiko eta pribatua dute, ituna 2017 amaitu baino lehen sinatuko dela. Hori gertatuko ez balitz urtea amaitu eta itunak eguneratu gabe jarraituko balu, Barkosek hori Nafarren kontrako zigor moduan ulertuko luke. Elkarrizketa berean lehendakariak eskatuta agertu da itunari eta kontzertuak kritikatzerakoan zenbaitek erakusten duten seriotasun, zorroztasun eta zentzu faltarekin. Barkosen aburuz, horren atzean ez dago soilik birzentralizazio asmo bat, une ekonomiko txar batekin kontu publikoa sufritzen hasten diren aldi oro agertzen da gorabehera hori. Aurrera eginez albisteekin, zerrenda bakarraren aferan gertatutakoak aintzat hartuta eta larunbatean milaka herritarrek egindako aldarria kontuan hartuta, bilera eskatu dio kontseiluak Izquierda Ezkerrari. Bihar osteguna Nafarroako Parlamentuak hezkuntzako lan publikorako sarbidea arautu nahi duen PSN-ren lege proposamena aztertuko du, hain zuzen ere, oposizioetarako gobernuak onartu duen irakasle gaien zerrenda bakarra baztertuz. Kontseiluak lege proposamen horren aurkako iritzia agertu du publikoki, Nafarren eskubideen berdintasunaren aurkakoa delako, euskaldune pairatzen duten bazterkeria indartzen duelako eta nabaritzen hasia zen aldaketa politikoan atzera urrats larria delako. Kontseiluak kaleratutako ohar batean adierazi du gutun bidez egin diziola astelehenean kontseiluak eskaera Izquierda Ezkerrari. Oharrean adierazi duen bezala Nafarroako alderdiek ezin diote eskin egin Nafarroako gizartea normalizatzeko ardurari. Normalizatu beharrean hezkuntzako sarbidea arautu nahi duen lege horrek kaltea baino ez duela eragingo iritzi dio kontseiluak. Kontseiluaren iritziz gizarteak pairatzen dituen gabezi irtenbidea ematea da alderdi politikoen erantzunkizuna eta kasu horretan Izquierda Ezkerrak iskin egiten diola azpimarratu dute. Larunbatean Iruñeko kaleetan bildutako milaka lagunen iritzia aintzat har dezan helarazi die kontseiluak zuzenean Izquierda Ezkerrakoei. Horregatik egin die bilera eskaera. Ostegunean legebiltzarrean eztabaida eman aurretik herritar hauen guztien eskaerei kasu egitea eskatu die. Eta PSNek beti kontra agertzen direla, urrats txikiak, eragozpena Eta langatazkak izpide gaurkoan Gamesak erretiro aurreratu eskeniko die 55 urtetik gorako langilei eta gutxienez 30.000 euroko kalte ordaina emanen die enpresa uzten dutenei. Lantaldia txikitzeko baldintzei buruz ados jarri dira Siemens Gamesako zuzendaritza eta sindikatuak. 55 urtetik gorakoei erretiroa hartzea eskeniko diete eta beren borondatez kalera doazenei berriz enpresan lan egindako urte bakoitzeko 55 eguneko soldata edonola ere berregiturak eta plan osoari buruzko akordiorik ez dute itxi. Sindikatuek gogorarazi dute enpresan geratuko diren enplegua bermatzea derrigortzeko baldintza dela haiek sinatzeko eta horrelakorik
akordiorrik ez dutela lortu oraindik. Ikusteke dago bi sistema horien bitartez enpresa uzteko nahiko hautagai bagote dauden. Izan ere, Siemens Gamesako Espainiako adarrak nahita ez 272 lagun kendu nahi ditu orain bere lantaldetik. Hasiera batean erregulazio espediente baten bitartez egiten saiatu zen, baina sindikatuen ezezkoa eta administrazioaren haserrea ikusita, dosierra alde batera uztea eta lantaldean neurriez traumatikoen bidez txikitzea hobetsi zuen. Berez, negoziazio mailan dauden 3 sindikatuek, Comisiones Obrerak, UGT eta ELAK berretsi zuten atzo inorrez dagoela sobran nahiko lan dutelako, baina negoziatzea onartu zuten. Hasiera batean labere negoziazio mailan zegoen, baina nahiko ordezkaritzarik ez zuela eta bota egin zuen zuzendaritzak. Zuzendaritzak eta sindikatuek erabaki duten erretiro aurreratu eskainiko diete adineko langilei, 55 urtetik gorakoei gaur egun duten soldataren 170 ordainduko diete, 56 urtekoei 175 eta 57-60 urte artekoei 180. Urtean 55.000 eurotik berako soldatak dituztenei beste 105 gehituko diete. Aldez aurreko erretiro eskatzeko baldintzak betetzen ez dituztenei kalte ordainak eskainizko dizkiete, 55 eguneko soldata lan egindako urte bakoitzeko, baina gutxienez 30.000 euroko kalte ordainarekin. Gainera, langileek eszedentzia hartu ahal izango dute eta 2020 arte gordeko diete postua. Hilabete izango dute orain Gamesako langileek eskaintza onartzeko. Epe hori amaituta urtarriaren 19 bilduko dira bi aldeak zuzendaritzak lortu nahi dituen zenbakietara iritsi ote diren ikusteko. Langileak beraiek esango dute neurriak egoke. Eta bertze motako albiste batekin segituko dugu aurrera. Bizi testamentua edozein osasun zentrotan egin ahalko da hemendik aurrera. Aurretiazko borondateen dokumentua bizi testamentua izenaz ezaguna osasun etxeetan egin ahalko da bihartik aurrera. Osasun departamentuko zuzendari nagusi Luis Gabilondo jakinarazi duenez, horretarako formakuntza eskaini diete zentroan lan egiten duten gizarte langilei. Pertsonek erabakiak hartzeko ezintasuna duten unetako prestaturiko idazkia da aurretiazko borondateen dokumentua. Hala, herritarrek idatzita utziko dute zein den beren borondateak gaizki egonez gero eta zein hartatzen neurri hartzea edo ez hartzea nahi duten beren sinesmenekin, baloreekin edo erabakiekin bat. Bizitza artifizialki ez luzatzea, esaterako dialisiaren arnasketa mekanikoaren edota ahalikatzea artifizialaren bitartez, mina ahaliketa gehien bederaatzeko medikamentoa jasotzea eta heriotza duin bat izateko beharrezko tratua ematea barne biltzen du dokumentuak besteak beste. Circo del Sol taldearen ikuskizuna ikusteko 10.000 sarrera saldu dira dagoeneko. 2019an izanen da Navarra Arena pabiloian. Arrakastatxoa izanen da Navarra Arenaren irekieraren hasierako antolatu duten Circo del Sol taldearen emanaldia. 2019erako dago aurreikusia ikuskizuna, baina hala ere dagoeneko 10.000 sarrera saldu dira. Hau da, txartelen artean 125 saldu dira azken 5 egunotan. 2019ko txaiaren 6tik 10 Toruk el primer vuelo ikuskizuna eskiniko du Circo del Sol kolpainak. Internet bidez erosten aldira sarrera 3 toki hauetan. livenation.es, Ticketmaster sarean eta Korte Inglesen. Guztira 40.000 sarrera jarri dituzte salgai eta 46 eta 67 euro artean balio dute. Aurrek 120ko deskontu izanen dute. Eta asteazken honetako albisteekin bukatzeko gaur arratsaldeko 7:00 James Joyceren Dublindarrak lanaren egokitzapen librearen dramatizazioa izanen da Kontestable jauregian. James Joyceren Dublindarrak lanaren egokitzapen librearen irakurketa dramatizatu egingo da gaur, abenduaren 20 asteazkena euskaraz, Ados Teatro konpainiako Garbi Losada eta Jose Antonio Vitoriaren eskutik. Iruñeko udalak Nafar Ateneoarekin elkarlanan aurkeztuko du Dublindarrak arratsaldeko 7:00 eta sarrera libre izango da. Dublindarrak 1914an idatzi zen eta bizitzaren iraungirkotasunari buruzko lan bat da.
gaztaroko maitasun galduari buruzkoa eta nostalgiak eta iruzurrak usteldutako bizitzei buruzkoa. Historia Dublinen kokatzen da 1904ko erregigunean. Historiaren itxurazko xumetasunaren atzean dagoen gai sakona da, garai horretan Irlandan dagoen paralisi morala eta espirituala. Eta joko eta limurkeriatan galduta sutsuki bizitzen jakin ez, eta haien mundua gainbera datorrela eta arrastaka daramatzala antzeman ez duten pertsonei buruz mintzatzen da. Abenduak 20 gaur asteazkena goazen egunak utzizkiun albisten errapasa egitera. Nafarroako gobernuak toki administrazioa berrantolatzeko lege aurre proiektua aurkeztu du. Horren arabera, Nafarroako tokiko mapa berriak 11 eskualde izanen ditu. Iruñeko aurrekontuen bozketan abstenitu ostean dudan dago Arantzadiren lekua udal gobernuan. Nafarroako itun ekonomikoa urte amaitu aurretik ez bada eguneratzen Nafarren kontrako zigor bezala ulertuko luke Uxue Barkosek. Azken egunotako gertaerak aintzat hartuta eta batez ere larunbateko milaka herritarren aldarria kontuan hartuta bilera eskatu dio kontseiluak Izquierda Ezkerrari. Gamesak erretiro aurreratu eskeniko die 58 urtetik gorako langilei, gutxienez 30.000 euroko kalte ordaina jasoko dute enpresa uzten dutenek. Bizi testamentu edozein osasun zentroan egin ahalko da. Circo del Sol taldea ikusteko dagoeneko 10.000 sarrera saldu dira. James Joyceren dublindarrak lanaren egokitzapen libraren irakurketa dramatizatua izanen da gaur Kondestable jauregian arratsaldeko 7:00. Eta besterik ez hausi izan da dela gaurkoz. Mila esker zen arretagatik eta asteazken ona izan. Errenta aitorpena. Hasi da aurrez aurre errenta aitorpena egiteko epea. Ekainaren 23 bitartean arretarako guneetan aurkez dezakezu ala aurrez hitzordua eskatuta Nafarroako Ogasuneko bulegoetan. Orain gainera, zeure ekarpenak zehazki nora joanen diren ikus dezakezu aurrekontua.nafarroa.eus gunean sartuta. Ekarpenez eraikitako etorkizuna. Nafarroako gobernua. Gobierno de Navarra. Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo. Erratzun kanpin baztan oporretan deskansatzeko eta ongi pasatzeko 4 izarretako kanpina. Ingurune zoragarrian eta lasaian. Hondarribit Donibane Loitzuneko hondartzetatik 3 ordu laurden eskasera, baztan kanpina. 100 metro kuadroko 150 partzel esiak eta itzalarekin, argindarra eta ura zornitutakoak. Heldu eta umentzako 2 gerileku, jolastoki, ostatu, jatetxe, supermerkatu, padel pista, squash, petaka eta pinpon. Mediku zerbitzu 150 metrotara erratzu herrian bertan. Erratzun baztango bihotzean baztan kanpina.